Bideo honetan, eke taldeak zer diren azalduko dizugu. Kirola beraren kudeaketaren malgutasun ezagatik, eta bestetik, hainbat desgaitasunen berariazko premiagatik beragatik, ohikotzat hartzen diren eskola adineko kirol jarduera askok ez dute aniztasun funtzionaleko ikaslegoa integratzeko gaitasun, ez da trebeziarik. Egoera horietarako sortu ziren eke taldeak, eskola kirol egokituko taldeak. Talde hauek 6-21 urte bitarteko aur eta gazteei zuzenduta daude. Orokorrean, astean bi saio egiten dituzte, bata, uretan eta beste bat, aretoan. Helburu dute oinarrizko trebezia motorraren garapen bat, etorkizuneko kirol praktikarako aukera emango diena. Talde horien sorrera, Gipuzkoako kirolegokituarena izan zen 2007 urtean. Hortik aurrera, gutxieneko eta oinarrizko kirol astapen aukera eskaintzeko aleginean, Gipuzkoan hainbat talde sortzen joan dira. 2017 urtean inflexio puntu bat ematen da. Aldundia zuzenki inplikatu egiten da. Horretarako, federazioak eta kirol foru zerbitzuak desgaitasunaren kirolarreta eredua zehazten dute. Eredu honek politika eta baliabide zehatz batzuk ipiniko ditu martxan. Helburua eke taldeak Gipuzkoa guztira zabaltzea denarren, nabardura kontzeptuala handi bat ematen da. Eke taldea, ikastetxetako eskolat kirolaren egituraketan txertatu behar da. Ikastetxetako multiprogramarekin batera eke taldeak garatu behar dira. Lehentasuna ematen zaio, tokiko hezkuntza komunitateak eta udalak elkar eta elkarrekin antolatzea. 2022 jada, Gipuzkoako eke talde guztiak zabalduta daude. Udal askoren implikazioa ezinbestekoa izan da. Beste hiru eskolakirol antolaketa guneetan ere jada, ikastetxe komunitateek egiten dute eke taldea bere. Horren adibide esanguratsu izan daiteke adibidez, Leintze eskolakiroleko eskolakirol eskaintza horria, zeinetan bateratuta aurkezten zaien familiei ikastetxeko kirol eskaintza. 2022, eke zabalkundea lurralde osoan egin den arren, oraindik orain, erronka, taldeak egonkortu eta indartzea da. Federazioaren esku daude taldeen hiru laurdenak. Oraindik ere ikastetxe, komunitate eta udal askok ez dutelako bere egiten eskola kiroleko eskaintza bere osotasunean. Horretarako eta horregatik ipini lasai asko gurekin harremanetan.